irrati! Jasunen emaitza, ni behintzat espero nuen. Gara bidente pixkat bagara eta, bidente ez. Ikusten zen. Ikusi ditugu nola abestu duten guztiok, eta gero ja guk azkenak izan garela, ez du gure eguna esan, desafinatu dugu pixkat, eta orduan emaitza espero benuen. Batzuen poza eta lasaitua eta bestatuen pena, pentsatzen dut izango dela. Bai, baina, egia esan da oso ondo egin dute. Haiek eta talde guztiek, eta geu gaur ez da gure egunik onena izan, eta, baina guretzat izan da oso esperientzia polita, oso gustura egon gara, jende honekin, zuekin, eta guretzat da ja premioa. Gehiegi desafinatu dugula. Uste dut gaur egun txarri izan dela, ez dakiz zergaitik. Ensaiatzen edo soinu proba egitean asko sobeto egin dugu gero abesten baino. Hori da nire ikuspuntua, eta gero guztion artean komentatu dugu eta guztio pentsatzen dugu gauza bera. Asko ikasi dugu, baina ez da nahikoa izan. Gero hauek nabaritzen da entsaio asko egiten dituztela, oso ondo egiten dutela, eta geu gara, eta, pozik, eta, Zuek zarete, geu. Tonu hori ondo dago, Alex, ez? Hori ikasi da gelitu da. Eskatxoa dago ibel senditzen gara, azkenean geunden ilusionatuta, baina, esperientzia polita izan da, bitxia eta gustora egon gara, bai. Oso ondo pasa dugula, barre pilo egin ditugu gure artean, zuekin, epaiekin ere, oso egia esan oso esperientzia polita izan da. Eskerrak zuei gurekin egoteagatik, sentitzen dut baina gure fabrika utzin behar dezue. Txalo bero bat, beraientzat!